gero antolamendu, gestio antolamenduan ere talde zabal bat, eta horrengatik eskertu gadet etorri zaten guztiok. Asteko musikariak, ze, aste egun batean nola etortzea ez da oso xamurra, gero ere eskertu etorri diran, leku desberdinetatik etorri diran ordezkariak, ez? Zaraitzuko Ibarretik adibidez etorri da, Jose Luis Esarte, Otxandioko lagunak ere etorri dira, Lakuntzako alkatea ere, oraindik ez da iritsiko da, eta bera ere da Aralarko presidentea, kilometroaketik etorri zaigu Ane Badiola, dakizuen bezala aurten kilometroakin batea egingo dugu ekitaldi importante bat, bida hementxe, Lakuntzako alkatea hementxe da, aiatu da, argazkitik ez datera, baina hemen da. Orduan pozgarria da, Berriatik ere, Ainara Lasa, etorri da ere musikari bat, guk apreziatzen dugun asko, aurten egingo dugulako kontzertu guztietan bat berezitasun bat izango duna, eta da Fernando Unzain, eta Orfeoieko ordezkaria ere bai, Inigo Ibanko, eta noski ere gure erakundetako ordezkari batzuk etorri dira, ze egun hauek ere komplikatuak dira, gar badaukagu azken eguna zean, Nafarroako eta Gipuzkoa eta Euskal Herriko zean gobernuetan, eta etorri zaizkigu hortarako Iker Goiria, turismoko zuzendaria, eta Mari Jose Telleria, diputatu anderea, kultura eta kiroletako diputatu anderea. Guztien babesik gabe hau ez litzake egingo, ez? Eta hori izanik, pixkat, aurkeztuko ditut, aurten zer egingo dugun eta zergatik, ez? Azkenean, ez dakit, ni bentsat gure buruan, eta ez dut uste da Nikola asmakizun bat, Urmuga dator, etorriko da udaran, orain udaberria dugu, horregatik jantziet, hau, udaberriko zea bat, eta gaina, ala joko dugu udaberriari dagokion pieza polit bat, Griegena, eta esaten du berriz iritsi dela kukuaren kantua, urtu dirala bide bazterreko elurrak eta hasi dela errekaren xuxurla, eta olako gauza ederrak, ez? Eta berriz bentsat badator Urmuga ere. Griegek esaten du azkena ote, bizitzan inok ez dakigu, baina berriz iritsi da, eta iristen ari da Urmuga ere. Eta Urmuga iristen ari da, guztien laguntzakin, hemen, gainera hemengo jendeak ere kabulegokoak laguntzen ari digute hau aurrera eramaten, eta esaten ari izan bezala, ibarrez ibar, herriz herri, ilusio handia dago. Ilusio handia dago, ze, lehenago horren aurretik turra izango da, baina turra denak ezagutzen dugu, eta munduan zehar karrera asko daude. Gero Sanferminak izango dira, eta denak ere ezagutzen ditugu, eta bakanak dira. Eta Urmuga ere bakana da. Urmugarik ez dago mendian zehar inon olako jaialdi bat, herriz herri, 19 egunez olako ospatzen denik, ez? Eta azpimarratzen ari naiz hori, ze herriz herri hortan badakigu oso garrantzitsua dela gehien bat, Gipuzkoa eta Bizkaiak ematen dion babesa honi, ze azkenean Nafarroan edo iparraldean, Akitanian, hori aurrera eramatea ez da gauza xamurra. Ilusioa doblea, eta hortan, besterik ikusi bera ez da, hemen Aralarko ordezkaria Lakuntzako hemen izatea, edo Zaraitzukoa. Ilusio hortan, beraiek langile, beste herritan ere langile, Otxandion, Errenderin, Baigorrin eta, baino batzuk bultzatzaile bereziki. Musikalki, asko luzatu gabe, egingo ditugu, urtero bezala, gonbidatu ditugu kantari eta artista eta talde desberdinak. Hauen tartean, noski, bereziki, jaten diogu begirada gazteei, hasten ari dinei, eta hemen doko adibide bat gero kantatuko duna gurekin, Sara Azulza, edo Ibilbediko areta, ez? Oso importantea da, lehioa irikitzea, atea irikitzea gazteei, ez? Gero, ze ibilbide egingo duten? Gure aiagina da, baina importantea izango da. Veteranoak, baditugu beti bezala, zerrenda luzea daukazu, ez? Alex Ardui, edo Inaute Loreta, edo Amaika olakoak. Eta gero ere taldeak, baditugu talde handiak, gure herrietan importantea direnak, Bilabonako edo Zegamako koruak, edo mundu mailan behar bada Euskal Herria ordezkatzen duen, hobeki ordezkatzen duen talde handia dela Donostiako Orfeoia, ez? Olako taldeak ere, babesten gaitu. Horiek guztiak, beti Etinkanatuz orkestraren ingurumarian
kantuak ematen, baino gainera kantuak modu berezi batean. Normalki kantariak bere taldeakin jotzen dute, hobeto edo okerrago izaten dute kalendario egiteko aukera, baina hemen daukate bersioak orkestra batekin egiteko aukera. Ez da, nik uste hori beraientzat ere zoragarria dela, eta baita jendearentzat ere. Hau da, batetik garamatzate leku ikaragarrietara. Naturan, mendian, leku izkutuak, sekula musikarik egin ez denak, eta arera ematen da jendea, musikazalea bai, askotan noski kantariek edo artistek ematen dute ere bere gustoko eta bere inguruko daukaten masa hori, baina gero jaten da ere jende oso anitza, eta askotan sekula orkestra bat entzun ez duen jendea ez. Hor ere, saiatzen gera denetariko jendeak, denetariko publikoak integratzen beste mundu batzutan ez. Gero bestela, ziklo bat iristen denean, Kursalean edo Bilboko Euskaldunan izaten dugu arazoa gazterik ez da hola, ez, publikoan, gazteak hola lortu daitezke ere. Hau da, pixkat gure iria, errepertorio guzti hortan barruan sartu dugun gauza berezi bat izango da estrenoa 89 urtean Eltzegor taldeak egin zuen sasitik sasira disko batena, kantata bat da, moldatua da hoia, Josean San Miguelek egin du, hemen ere, besteak beste egiten duguna da, moldatzaile eta konpositore askori, hor dago Vicente Martínez atzean, aski ezaguna, ematen diogu aukera lan egiteko moldaketa ederrak egiten kantari askorenak. Igual izango da 100 moldaketa berri. Eta 100 lana, eta nik uste da aberastasun itzela, ez. Eta hau da pixkat gure hildoa, segitzen kalidadea mantendu, leku ederrak jorratu, herrietako jendeekin lan egin, herri handietan, egia esan, errenderi bezalako herri batean, kilometroaken arira, gauzak errexea dira, jende zoragarria dago eta ohitua lanean, baina herri txikitan da izugarria, jutezea Aralarera, jutezea Zegamara, edo Araiara, edo Txandiora, eta badago jende bat hor Baigorrin edo Zaraitzun, jendea zai gu noiz iritsiko, ze lekuetan sekula ez dagoelakorik. Hemen beti daukau hirietan, Donostian, ez dakize, holako jaialdi handiak ez. Jendea zai, sekulako ilusioakin, noiz iritsiko gure jaialdi hau, normalki ez presupuestoz eta ez kapazidadez ezin duten zerbait egiteko. Eta hor beti lanean, jendea, lanroberra, atxurra, dena atuta. Beraz, mila esker. Pasako dutitza Felipe Uriateri, ze bera da hemen mendiko ibilbidea lantzen duen gidari eta aski ezaguna. Mila esker. Jaun-andreok, egunon. Nik irakurrikot, bestela, astuko zaizkit hitzak. Abiadura handiko bizimudo petral honi eten bat egin, eta aurten ere Euskal Herria gurutzatzen duen urmuga ertza zeharkatuko dugu oinez. Mendebaletikan ekialdera. 19 egun beharko ditugu, Garobel mendilerrotikan, Angulo portutik, 3 erregen mailaraino, gailurraraino iristeko. Gure nazio satitzen dituzten muga guztien gainetik. 19 egunetan musikaz guztiko dugu urmugak igarotzen duen basoak, goi-lautadak, gailurrak eta herriskak. Uztailak 12an abiatuko gara, esan bezala Garobel mendilerrotikan, eta uztailak 30an helduko gara, heltzen baldin bagera. 3 erregen mailko goiko arrietara. Urmuga ari trinko, sendoa, gardena da. Eta goxoki lotzen du Araba eta Baxenafarra, Gipuzkoa eta Lapurdi, Bizkaia, Xiberua eta Nafarro garaia. Egia esan ez dugu maite.
gure herria zatitzen dituzten mugak. Eta urmugalariok horien gainetik igaroko gara. Oinez eta musikez. Ez dugu maite, are gaiago esango nuke. Salatu egiten dugu hizkuntza eri Euskal Herria osoan jartzen dizkioten mugak. Ez da zilegi. Ez da zilegi. Ezin duzue lagunok hizkuntzari mugak ezarri. Ezin duzue adiskideok hitzari bidea itxi. Gaur eta hemen agurtzen dugu Euskal txokotan euskara bultzatzen dutenei. Haiek ere urmugalariak baitira. Zer garen nondik gatozen astu arren askotan, aurten berriz goaz, oinez, birgogoratu asmotan urmuga ertzak josten egiten gaituela. Euskara da, izango da, urmuga zeharkaldi musikatuaren hizkuntza ardatza. Baina nahiz eta hizkuntzaren jabe ez izan, etor zaitezte uztaila erdialdean urmugara. Hitzen musika entzutea. Hitzi gabeko musika entzutea. Eta anaitasunez ibiliko gara, lerro, fin eta dotore den ertza horretan. Berdin zaigu non sortu zareten. Hemen edo han. Zein hizkuntzan mintzatzen duzuen. Ez dugu urmugan pasaporterik eskatuko. Ez da ere hizkuntzei mugak ipiniko. Hurbildu zaitezte urmugara. Goimendiko belar motxaren kilimak gozatzea. Edo sasi bat, edo bestearen askureak dastatzea. Hitzek ekintzak eskatzen dute. Eta urmugako egunak izan nahi luke bihotz taupada bat behintzat gutasun berri batentzat. Erretako mundu honek sarri saltzen digu kea. Guztian, denean, bortxa, presa eta diru trukea. Ekintza iraultzailea da, elkarri entzutea. Ekintza iraultzailea da, egunak eta egunak, 19 egun, oinez ibiltzea. Bai alde bateko eta besteko artekoen zubiari. Ez gure artean irekitzen diren lubakiari. Munduak hartu duen itxura latzari aurre egiteko laguna urmugara etor adi. Bultza urmuga den ibili ederraren martxari. Kontrapisu eginez geldirik egoteari. Motxila bete indar. Oinak dantzari borroka irabasteko desesperantzari. Egunon. Iker Goiria naiz, turismo zuzendaria Gipuzkoako Foru Aldundian. Ez naiz Felipe bezain poetikoa izango, ez eta Miguel bezain musikari izango. Baina, bakarrik esan edo adierazi, guretzako gauza hauek gertatzea, eta oso garrantzitsua dela, batez ere, beti, gainera, udan eta horrela, beti jendeak kostara eramaten dugu, ez? Eta turistikoki, guretzako oso interesgarria da, jendea, mendietara, jendea pixkat
hirietatik, bai kostaldetik pixkat flujorik aldatzea, ez? Eta horrelako ekimenek behintzat, eta, osea, kenduta, edo balorean jarriz baita ere, noski, bai Euskal Herriaren nola zeharkatzen duen, bai mugak nola erori arazi behintzat gure adimenean, eta baita ere mendizaletasun aprobetxatuz hori egitea, eta baita ere noski musika, ez? Horretaz aparte, hori, gure ikuspuntutik, turismoaren ikuspuntutik, oso aberasgarria da, ez? Azken finean, erakustarazten ditu, udan igual, ikusten ez diren, mendiak, turisten aldetik, ez? Eta bentsat guk hor, promozioa ingo degula, hoteletan, nekazal turismoan, pixkat, jendea hurbil dadin, eta jendeak ikus dezan, ez bakarrik irudi polita baizik eta bertaratu eta bertan ikusi eta gozatu, ez? Eta, bueno, pixkat hori izan zen. Eskerrik asko. Zorte ona opa diogu aurtengo urmugari eta urmugalari guztiei. Eta animatzen zaituztet urmugara hurbiltzera, etxera itzultzera. Eta, mila esker. Eta jogetu bi hautatzen. Bata Edward Grieg Norvegiarraren pieza eder bat. Norvegia dut, eta hoen bezin aberatza, baina sekulako musikaria bakitu. Eta izena du izan duen bai. Joko deuen esan dudan bezala Edward Griegen obratxo bat, romantikoa, eta Tilboren izena du. Tilboren da azken udaberria, lehen esplikatu dut, ez? Azkena, guretzat, ointxe bertan udaberrian gaudeta. Eta bigarrenik egingo dugu Sara Azurza kantariarekin, ez ohildu pieza eder bat, bere repertoriokoa, eta mila esker mendizateagatik, eta espero dut gustatzea joko deguna.
estuetan zehar begiratzen, atzean beti atzean zer ote dagoen, baina inork ez daki argi hori zer den esaten. Ez ohilu jakin nahi zenuenean noiz altxatu, ispilu horren aurrean bizpahiru segundu igarotzean ez hurbildu gehiago. Gezurra ez da inoiz arnasten, buruaren engainutan engaiatzen, aurrera zuzen aurrera ibiltzen, inguruan zer gertatzen ari den ikusi gabe. Ez ohilu jakin nahi zenuenean noiz altxatu, ispilu horren aurrean bizpahiru segundu igarotzean ez hurbildu gehiago. Ba, hau da, dena ez dakit norbaitek galderaren bat edo zerbait jakin nahiko balu zerbait gehiago, ba, galde dezala orain edo inoiz. Mila esker.